adierazi funtzio hauek. Ariketa honetan lau funtzio adieraziko ditugu. Hemen daukagu lehenbizikoa, bigarrena, hirugarrena eta laugarrena. Bueltatzen naiz. Kontutan hartu, beti ari garela funtzio hau irudikatzen. I berdin. K, zati, x-kena, gehi b. Beraz, kasu honetan, lehenbiziko kasu honetan, K da bat, A izango da bi, eta B izango da bi. K bat izateagatik, hau da K positiboa izateagatik, funtzioa egongo da irudikatuta lehen eta hirugarren kuadrantetan. A, bi izateagatik funtzioa egongo da desplazatuta bi unitate eskubira eta B, bi izateagatik funtzioa egongo da muituta edo desplazatuta bi unitate gora. Beraz, funtzioaren adierazpen grafikoa gutxi gora bera izango da horrela. Desplazatuta bi unitate eskubira eta bi unitate gora. Irudikatuko dugu, hau konprobatzeko. GeoGebran mantendu dut aurreko bideo baten datuak ondo etorriko zaizkigulako. Bueno, kasu honetan K bat da, A, bi, mugitzen dut bi unitate, ikusten duzuen nola adierazpen grafikoa mugitzen da, eta B baita eta bi, beraz lortzen dugu guk pentsatzen genuna. Beraz, nahi dizuet esan, lortzen duguna da funtzio hau, gutxi gora bera, hemen okerrago irudikatuta noski. Datuak jarriko ditut GeoGebran hasierakoak eta egin dezagun gauza bera bigarren funtzioarekin. Berriro jarriko dut I berdin K zati x keniru kasu honetan K da bat, beraz lehen bezala egongo da lehen eta hirugarren kuadrantetan. A da hiru, beraz egongo da nolabait adierazteko bat, bi, hiru unitate muituta eskubira, eta B minus hiru, beraz funtzioa egongoa ez goraka baizik eta hiru unitate beraka desplazatuta. Konprobatzen dugu. Aurreko kasuan bezala K da bat, A da hiru, badakigu desplazatu egingo zaigula, bi eta hiru, eta B da minus hiru, beraz funtzioa beraka juntzaigu.
Hau izango litzateke bigarren funtzioaren adierazpen grafikoa. Lehen bezala kokatzen ditut balioak hasierakoak, K1, A0 eta B0, itzultzen gea, eta egiten deu hirugarren ariketa. I berdin K zati x-kena gehi B, K da -1, noski hemen funtzioa ez da egongo irudikatuta lehen eta hirugarren kuadrantetan, baizik eta bigarren eta laugarren kuadrantetan. A eta bat, honen nahi du esan, muituta egongo dela funtzioa unitate bat, eskubira, B lau da, beraz funtzioa egongo da bat, bi, hiru, lau unitate gora. Berriro aurrekoa egiten dugu, kada kasu honetan -1, A da bat, mugituko da eskubira, eta B da +4. Badakigu mugituko dela bat, bi, hiru eta lau. Lau unitate gora. Esan dugun bezala, desplazatu da unitate bat eskubira eta lau unitate gora. Eta bestaldetikan, K negatibo izateagatik, dago bigarren eta laugarren kuadrantetan. Eta bukatzeko, azken ariketa ikusiko dugu, hauxe da, I berdin K zati x-kena gehi B, nun K da -1, hau da kuadranteak bigarrena eta laugarrena, kuadranteak, A da lau, beraz, egongo da muituta, desplazatuta, bat, bi, hiru, bueno, lau unitate, gutxi gora bera, lau unitate eskubira, eta B da -2, hau da bat, bi unitate bera. Berriro konprobatzen dugu GeoGebraren bitartez, K da -1, balioia -1 hartuta dauka, A da lau, bat, bi, hiru, eta lau, eta B da -2, beraz, bi unitate bera joango litzateke funtzioa.